Kepa lapurrak! Kapoko atea ez dute behartu. Giltza daukan norbe, seguru. Lupe, seguru. Ez dakit, entzun duzun politikan sartu naizela. Hale inguztia ingo dut arralde toki segura izan dadin. Beldurra ematen didate besteen lanetan sartu nahi duten politikariek. Nahiak, apendizitisa dauka eta operatu egin behar dute. Bidei antolatu behar dut. Zertarako behar dut nik bisatua. Iruzpalau egun baino ez ditut egingo eta. Etxegabe bat ematen diat. Ezin diat maleta ere garraiatu. Dentro de 45 minutos. Aha. Betiko telean? Ez, Juan. Etxera iristen ikusi ninduen. Nola dakizu? Berak esan zidalako. Iritsi da ezagutzeko ordua. Noiz geratu gaitezke? Gaur bertan. Julen, hau Izeba Erika da.